Ikuspegi errealista dauka, soldatak agertzen dira, ordutegiak, senide astunak, hau da, testuinguru bat dago eta beste gauza asko dago. Maitasuna ez da magia bat, gainetik pasatzen zaiguna, mundutik isolatuta, ez, harreman guztiak gizarte batean gertatzen dira eta hori islatzen dugu biok. Telesaila elkarrizketa gai izan da, ez soilik kritika honak jaso dituelako, baizik eta jendea oso identifikatuta sentitu duelako ere bai. Hau da, jendeak sentitu du hori gertatu zaiela berai ere. Zer izan duzu gustuko entzuk arkaitz errealismori? Aktoreen lana paregabea iruditzen zait, uste dut horrelako telesail bat sostengatzeko ezinbestekoa dela. Are gehiago protagonistak bi bakarrik dira eta haiek dute ardura guztia. Horrez gain egitura ere benetan gustuko izan nuen. Uste dut gauzak kontatzeko modua izan zela asmatzeko faktorerik handiena literaturan gertatzen den bezala. Oso ondo pentsatuta dago elementu hau, bisagra elementu bat agertzen delako urte berria beti izaten da atzera begiratzeko momentu bat eta itxaropenak sortzekoa. Eta hor badago atzera begirako begirada bat eta aurrera begirako beste bat egindako guztiaren errepasoa dago eta gaizki egindakoarena. Eta etorkizunean ondo irtetea nahiko genuken horren errepasoa ere egiten dugu. Beraz, kapitulu bakoitzan nola edo ala itxaropen horiek ase egiten dira edo ez hurrengo kapituluan. Horrek nola edo ala erritmo berezia ematen dio telesailari. Errizomatikoa da gainera telesail hau, izan ere kapitulu oso bat magian Berlinen egongo zara eta protagonistak isolatuta daude, baina beste batzuetan Martak esaten duen moduan senideek itotzen dituzte edo inguruak, lagunek aldatu egiten da ingururi guztia eta zuk zeuk zeure burua konparatzen duzu horrekin. Eta oso bizkor gertatzen dira gauzak, aurrek egitezaten dituzte, banatzen dituzte, eta nolabait horrek ematen dizu, bailarazten dizu telesail konplexu bat geruza askokoa. Gauza asko aipatu dituzue, ekonomia, etxebizitza, familia, osagai asko, azken finean bikote baten inguruan egongo dena, baina maitasunaren magia ere aipatu duzue. Nola fikzionatu daiteke maitasuna magia horretan erori gabe? Abstraktu egia da, agian, zuek autore gisa nola ulertzen duzue, nola iritsi daiteke realismo horretara jendearekin konektatzera? Ez dakit egia esan, zaila da kontatzen. Zaila da kontatzen zer gertatzen den bi pertsonaia maite mintzen direnean. Baina nik uste maitasunarekin batera, maitasun historio bat kontatu behar dugunean gatazka ere badagoela. Maitasun historio batean dena ondo badoa, tira, konta daiteke, baina nik uste maitasunera hurbildu gala, esango nuke arrakaletara eta pitzaduretara ere hurbildu behar duzula, gatazkara eta oztopoetara. Izan ere horrek ematen dizu historio bat, bestela zaila da historioa topatzea. Los Años Nuevosek esango nuke lupa bat ere jartzen duela. Gatazka handirik ez egon arren, asko hurbiltzen bagara beti agertzen da pitzaduraren bat eta beti azaltzen da arazotxoren bat azpian. Bestela uste dut ez daukagula zer kontatu hori gabe. Gainera, sentimendua bera bi alderdi horietatik igarotzen da. Grinak eta pasioak beti dauka maitasunaren aldea, baina gatazkaren aldea ere bai. Eta maitasunak ziurrenik badu erakarpenetik eta badu atzera egitetik ere. Berlina aipatu duzuzuk arkaitz, eta gehien gustatu zitzaidan eszenetako bat ikusiko dugu orain Berlinik bueltan, kotxean daude protagonistak, eta ez dakit ados zauden zu ere, eta uste duzun bikote maitasun historio batek osagai horiek guztiak izan behar dituen, eta gatazkak ere izan behar dituen, eta ez idealizazioa bakarrik.
Bai, biak noski gatazka batzuetan dezepziotik dator, eta uste dut lotuta daudela bi kontzeptuak. Esango nuke maitasuna ezin dela kontatu, eta horrexegatik kontatu behar dela. Maitasuna zer den definitzen saiatzen bagara, gatazka bat den, barneratze bat den, patologia bat den, eraikuntza sozial bat den, edo koartada bat den, ba tira, egia esan ez dakigu ondo zer den. Eta idazleak garela sumatzeko baltzakien aipu bat ekarri dut. Ederra privilegioa maitasuna dena eklipsatzen du, aldarea, tronua eta kontabilitatea liburuak. Beno, hiru elementu horiek oso ondo hautatuta daudela esango nuke. Esango nuke maitasunaren errepresentazioa dela jendeak ikusi nahi duena, eta ez maitasuna bera. Esango nuke errepresentazioa dela. Eta maitasuna bera izatez ere errepresentazioa da, errealitatean ere errepresentatu egiten dugu. Eta joko horretan fikzioak hasiera eta bukaera bat duten istorioak ematen dizkigu, eta errepresentazio hori bilatzen du agian autoreak eta ikuslek ere bai. Eta horregatik esango nuke funtzionatzen dutela melodramek. Itxaropen batzuk sortzen dituzte, errepresentazio itxaropen batzuk, estereotipoak edo arkeotipoak, mila aldiz kontatutako istorioak, eta horiek esperota ere, espero dugu zerbait ezberdina. Hau da, betikoa ezberdina izan dadila. Hau egiten zuten alkimistek, ez da beti berdina egin, baina emaitza ezberdinak lortu nahian. Esango nuke gidoilariei lanak ere baduela zerbait matematikotik, ez da bat ere inspiratzailea, mundu ezagutzen ez duenarentzat, baina gidoilariak aukera ugari ditu eta kombinazio matematikoak egin behar ditu dira. Hor norberak akats bat, errore bat aplikatu behar du sisteman eta paradigma berrian egokitu egin behar du. Sistemaren parte izateko berriz. Serie asko ikusi badituzue, konturatuko zarete dena aldaketa txikiak direla. Gauza antzekoak aldaera txiki batzuekin, hau da, virus bat edo errore bat izango balitz bezala, aurretik buruan genuen paradigma aldatu egiten dutenak. Ikusiko dugu eszena, lehen aipatu dena, ez baitugu ikusi oraindik. Ze, gezurra alda? Bai, gezurra da. Ez zerbait egin zen ezak, ni hobeto sentitu nadin. Zer kostatzen zaizu? Zu oskartzu da gaizkin eratik? Ja, tira. Baina, bueno, esan? Zer egin dezaket zu hobeto sentitzeko esan? Venga, esan. Zer egin dut? Bai, Edinburgora joan. Tira, hori egin dut. Behar izatera duzu, Edinburgoko gaia. Bai, gauza bat egin dezakezu, esan ba. Izorratu ingo izute, izorratu ingo izu. Ez egitea. Jorgerekin utzi dezakezu pixka bat ez. Barra gura handia emate dizute bere txistek ez da. Eta bai, argazkiek eta horrelako dituzu. Bai, zer ari zazu nire mugikorra begiratzen. Ez da zer gertatzen ari, larrutan ari zarete dira. Nahiago dut esatea. Nahiko duzu, Isilduko zena, bengoz. Berdin dio, ez da? Txiste bat esplikatzea eta larrutan egitea gauza bera da, ez? Larrutan ez zarete? Erantzungo diazu? Jakin nahi du? Larrutan egin dugun? Ez. Baina zurekin egongo ez banitz? Bai, egingo nuken. Esango nuke luzexago dela, baina hemen moztu nahi nuen barkatu. Oso erabilgarria zaigulako sistemaren errore hori eta hitz egiteko eta hausnartzeko eta eztabaida izateko nahi baduzue. Izan ere hemen beraz erre dago neska beste lagun batekin mezuak bidaltzen ari delako eta hitzaldi hau prestatzen ari ginela gogoratu genuen 2019an Manuel Jaboik idatzi zuen zerbait. Artikuluak zioen eta izenburua zen Gabon batean adar gehiago dagoela. Kontatzen zuen bera ari zela lagun bati
e, mezutxoak bidaltzen, baina ondorioztatzen zuen Gabon mezu batean adar gehiago egon daitekeela larrutan egitean baino egunero gertatzen bada. Galdetu nahi nizuen horrelako errore horiek gure errealitatek urrun dauden edo ez. Hau da, errealitatea hau den, asaratzea besteak lagun batekin nola hitz egiten duen eta horrelako gauzengatik. Hori da edo akatsak eta arazoak ere idealizatzen ari gara. Nik uste telesailak zinema baino errealistagoak direla eta egunerokoagoak. Generalizazioa da, baina esango nuke film bat melodramatikoagoa eta epikoagoa dela. Telesaileko ordea esango nuke harreman errealistagoak islatu dituztela. Serie batzuk, telesail batzuk oso luzeak ziren, eta hau aldiz 10 sailekoa. Friendsen, Monica eta Chandler oso lagunak ziren, sailaren parte handi batean, eta azkenean bukatu zuten elkarrekin. Nik uste serieak, telesailak daukan formatu batik beragatik, maiztasun jakin bat duelako, hobeto islatzen duela egunerokoa, eta ez dela hain epikoa eta hain idealizatua bikote harremanaren iruditeria bertan. Eszena hau ikustean, konturatu naiz, zenbateraino asmatu duten taxista bat jartzen zera honetan, eszena honetan. Eta uste dut badagoela beste zerbait oso erabilgarria bikoteak irudikatzean, eta horiek dira zuzen lekukoak. Izan ere, lekuko bat dagoenean, bikotea ez baitago isolatuta, konturatzen zara, ze puntutaraino den zerbait arraroa, lotxagarria, eta abar. Hau da, intimitatean gertatzen dena, ze puntutaraino den horrelakoa. Esango nuke telesaila askotan gertatzen dela hori, eta izan daitezke telesail dramatikoagoak eta ohikoagoak, egunerokoagoak, baina esango nuke era naturalagoan islatu dituztela bikoteak denboran zehar. Izan ere, telesail baten helburua irautea da, eta hor bikotean nola edo hala txertatu beharra zegoen. Filmak askotan lehen musuan bukatzen dira. Hau da, harremana hasi ere egin ez denean. Telesaila ordea normalean bikotearekin batera doa. Era bat ados nago. Luzera oso kontu garrantzitsua da. Azken finean telesailetako pertsonaiak familiaren parte bihurtzen zirenia. Telesailetan bikoten nekea eta elkarkiko neke eta asperdura gidoilarien asperdurarekin bat doa. Gidoilarik ez daukatenean zer esan bikote horren inguruan amaitzen hasten dira eta zentzu horretan errealistagoak dira. Eta eszena zoragarri honetan taxistak gu gara, ikuslea da taxista. Eta lekuko bat dagoenez bikotea tarteka badirudi ahaztu egiten dela, amorruak irabazita, baina batzuetan mugatu egiten dute euren burua. Eta beraz, lekuko bat egoteak elkarrezketa edo eztabaida modulatu egiten du. Badago zerbait telesailetan eta ikusentzunezkoetan asko egiten ez den zerbait, egia berniz bat eta ukitu bat ematen diona, da atzera egitea pixka bat eta esan berri den zerbait zuzentzea. Puntualizatu nahi den zerbait. Egunerokoan, hitz egiten dugunean, geure burua zuzentzen dugu. Parisen erosi nuen Labana, Labana Munitzen erosi nuen, Parisen malguki aldatu nion, eta bar, hor badaude kobratu nahi dugun ofensa biltegi oso bat, eta hor atzera egiten da, zuzendu egiten da, hau da ez dago milimetrikoki pentsatua, unean sortzen da, eta beraz zuzenketak daude, eta badago hor espontaneotasun kutsu bat realista bihurtzen duena. Egia da azken hilabeteetan ikusi ditugula horrelako telesailak, Los Años Nuevos, hau da bikote erdigunean dutenak eta bar, baina ia telesail guztietan daude amodio harremanak, bikotekide harremanak eta antzekoak. Aipatu ditzagun, ze bikotek
markatu zaituzte, zeintzuei jarraitu diezue, ze harreman egon dira zuen gaztaroko edo bizitzako telesailetan. Eh, Agian ez dira izango errealismoaren adibide, baina badituzue bikote kutunak. Ez dakit guztiak esan beharko nitukeen, bestela eh, zaharregia sentituko naiz, ni Remington Steelekin akordatzen naiz esaterako eta Laura Holles, baina errepasoa egitean gogora etorri zait badaudela bikote asko, Ross eta Rachel eta Chandler eta Monica ere gogoan ditut, eta nik telesaio ikusten nuenean, protagonista baino gazteago nintzela, gogokoago nuen Chandlerren trama, baina orain Monicarena eta Rossarena nahiago dut. Nolabait poz handiagoa ematen dit. Gazteagoa nintzela ikusten nuenean ordea alderantziz zen. Gazteagoa zarenean protagonistak baino proiekzio bat ikusten duzu, balizko etorkizun bat edo etorkizun posible bat. Noski idealizatua da, ze Frantzen azken finean gertatuko zaien gauzarik txarrena izango da lanik gabe gelditzea eta gurasoi diru eskatzea, eta hori ere azken finean ez dugu begien bistatik galdu behar, baina Rosan Barrena zen eta Joe Goodmanen bikotea zen nire gustukoenetako bat, ez dakit nola zuten izena zeran fikzioan, baina bai fisikoki, bai klase sozialari dagokionez, eta bar, zoragarria iruditzen zitzaidan gainera komedia zen, eta komedia ez da egiten erraza. Eta familia honetan, ba, komedia egiten zuten eta zoragarria zen. Horren beste aldean, badago beste bat, Friendsen dauden bikoteen beste aldean nolabait esateko, bikoteak ez diren bikoteak gustuko ditut. Hau da, izan zirenak, edo inoiz izango ez direnak, baina izan ahalko luketenak, esaterako, Seinfeld da antibikoteen telesaila, horregatik ez da hainbeste errepikatu agian, nahiz eta kultuzko izan, baina asko zinikoagoa da azken finean. Seinfelden etzen senide tramarik egon, ez da urrikiman ere, ez seme alabarik eta bar, harremanek kapitulu bat edo bi irauten zuten, eta horrek nolabait aukera ematen zuen beren buruak eta protagonistak zalantzan jartzeko etengabe, izan ere oso telesail mikatza zen. The Good Wife-eko Diane Lockhart ere badago, abokatu azkarra, oso elkarrizketa emaile ona, eta bikote bat zuen, baina ez zuen batere garrantzirik telesailean. Hori oso ondo zegoen gizonezko pertsonaietan sarritan ikusi dugulako, baina ez emakumezko pertsonaietan, eta horregatik gustuko nituen horrelakoak ere. Seinfelden bazegoen beste bat gustuko nuena, emakumezko pertsonaia oso potentea. Garai hartako telebistako agian pertsonaiarik potentenetako bat izango zena. Nik asko ditut, baina nire bikote kutxunetako bat Carmela eta Toni Soprano dira. Gainera Carmelaren papera telesail horretan zoragarria iruditzen zait. Ez dakit, baina berez bai, eta Carmela horrelako lur batean mugitzen da. Konplizea da, baina aldi berean ez. Eta adin ertaineko bikote amerikar bat da, arazoak oparien bitartez konpontzen dituztenak, eta esango nuke Carmelaren pertsonaiak airea asko ematen diola Tonirenari. Mad Menen gizon eta emakumeen arteko harremanak ere oso gustuk izan dituen. Eta hain zuzen, ez dago bikote handirik zera horretan, telesail horretan, protagonistak harremanak ditu emakume askorekin, baina ez dago bikote harremanik erdigunean. Eta nire konfiantzazko telesaila denen artean, zera da, telesail bat, horretarako pentsatua dagoena, How I Met Your Mother da, eta hain zuzen protagonistak kontatzen du nola ligatzen duen hainbat emakumeekin, eta hor daude batzuk
unibertsitate garaitik bikotea direnak, badago beste bat asko ligatzen duena, konpromisorik ez nahi ez duena, eta gauza asko irudikatzen dugu, milaka bider ikusi dut telesail hau, eta esango nuke baduela zerbait oso arraroa. Hitzaldi honetan pentsatzen ari nintzenean, hortaz ari nintzen pentsatzen, badirudi lagunen arteko telesail bat dela, baina bikotekideen ingurukoa da zeharo. E, Pertsonaia guztiek bikoteen arabera evoluzionatzen dute, eta hau Friendsen etzen gertatzen. Friendsen aipatu dugu eta bideoa prestatu nahi dut horregatik, ezkontza batei buruzkoa da hain zuzen, eta aurreratu egingo dut. E, Izan ere, errealismo hori bilatzen dugu, etengabe, telesailetan islatuta, baina orduan non gelditzen da fikzioa. E, Gogoa daukagu, errealitatetik oso urrun dauden gauzak ikusten. Ikusteko alegia, benetan gozatzen duzu ez zuek ere gauza horiek fikzionatzen? Bai, ba horixe da komedia erromantikoa. Denok jartzen dugu horrelakoren bat, ondo bukatuko dena, eta goxotasunez emango dizuna ziurtasun hori. Hasiko da eta badakizu nortzuk bukatuko duten elkarrekin, ba, guapoenak direnak, eta dena da oso arina. Eta nolabait irribarre bat marrazten dizute aurpegian. Hori hor dago, eta hor dago, eta beharrezkoa da gainera. Dena den, nik orain oroar, beste hitzaldi baterako izpide izan daitekena, pentsatzen dut ez fikzioa oso gustuko duela gaur egun, maila askotan. Ez dakit, agian mundua oso virtuala delako, baina autentikotasun behar handia daukagu kontsumitzen dugun fikzioan. Zentzu horretan, konturatzen naiz maitasunari ere bira bat ematen ari zaiola. Era realistagoan ari gara aztertzen, edo orain arte kontatzen ez ziren harremanaren zatia kontatzen ditugu, eta bar, dena dela egun txar bat izatea eta Notting Hill jartzea paregabea da. Hori beti izango dugu eskura, eta eskerrak bai. Ikusiko dugu oztopo arin hori tira. Friends, family, are gathered to celebrate here today the joyous union of Ross and Emily. May the happiness we share with them today be with them always. Now, Emily, repeat after me. I, Emily, I, Emily, take thee, Ross, take thee, Ross, as my lawfully wedded husband in sickness and in health till death parts us. as my lawfully wedded husband, in sickness and in health, until death parts us. Now, Ross, repeat after me. I, Ross, I, Ross, take thee, Emily, take thee, Rachel. Emily. Emily. Bueno, este es el obstáculo. Hau da, oztopo harina, beste norbaiten izena esatea ezkontzan. Horrelako fikzioek beste ukitu bat ematen dute, ezta? Hau gertatuko zen noiz, bai, noski? Telesail hau zuri beltzan ikusiko bagenu, eta hautsi gabe, berdin funtzionatuko luke. Friendsen gauza bat ez da asko aiotan aipatzen, eta horixe da hain zuzen, aktorek zenbaterainoko adierazpena daukaten aurpegian, keinuetan eta bar gidoiak zoragarriak dira, baina beti galdetu izan diot nire buruari ea entseguetan egongo ote ziren bizpahiru pertsona aktoren keinuez arduratzen. Ziurrenik bai. Hasi marmelada poto huts batean koilarekada sartzetik eta begi kliskatze txikienera, ez? Esango nuke badaudela telesail hau eraginkor egiten duten xehetasun asko eta asko. Teknologia bai zahartu da. Hor telefono bat dago, ez dakit zeurtetukoa, neandertalena dirudi, eta gaur egun ezkontza hau streaming bitartez igorriko litzateke, eta Zoom bitartez jarraituko genuke,
WhatsAppetan aipatuko litzateke horrelako pasadizo hau, eta zentzu honetan gauzatzuk zahartzen dira. Argumenturako ere joko asko ematen duten zerbait badago. Non gelditu da Friendsen erantzun gailuetan elkarri mezuak uzten zizkioten zera hori, kapitulu hori. Sitcomek azken finean gauza hauek behartu egiten dituzte muturrera, baina esango nuke teknologiak nola edo hala pertsonaiak isolatzea zaildu egin duela. Gidoi batean beti azaldu behar duzu zergatik ezin duen norbaitek dei bat egin, justifikatu egin behar duzu mugikorra hautsi egin dela, edo estaldurarik ez dagoela, eta bar. Eta paradoxikoki, etengabeko geolokalizazio honek badauka beste alde bat. Pertsonaiak askotan isolatuta daude, naiz eta jende askorekin konektatuta egon. Mezuak bidaltzen ari dena, argazkiak jasotzen, baina beren burbularen barruan. Eta paradoxa horrek esango nuke joko ugari eman duela. Bizitza bikoitzak sortzeko orduan, eta bar. Lehen esaten zen itsas gizonek neskalagun bat zutela zera bakoitzean, ezta? Portu bakoitzean eta gaur egun ordu tarte bakoitzan izan ditzakegu hainbat harreman. Hainbat telesail aipatu ditugu, telesail xamarrak. Eta ikusi dugu nola aldatu garen, poliki-poliki. Sentitzen duzue bikoteen errepresentazioa aldatu dela telesailetan, eta errealismo handiago hartu duela irudipen horrek guztiak eta irudikatze horrek guztiak. Bai, nik uste aldatu duela errepresentazioa bikoteaz dugun ulerkera ere aldatu egin delako. Friendsez ari ginela, kapitulu batean bigarren eskoko denda batera joaten dira Monikaren eztei soinuko erostera, eta bakoitzak azkenean bat erosten du, eta hori adibidez, gaur egun ez da horrela. Gaur egun aldatu egin dira, genero rol horiek guztiak, ezkontzarekiko ikuspegia, eta hori guztia, azken finean, telesailetan ere islatzen da. Zuk ere uste duzu aldatu egin dela, eta edo uste duzu gehiegi eragiten digula, eta beraz ez dela aldatzen. Bai, aldatu dena egiten da. Badirudi ez dela aldatzen, baina egia ez aldatzen ari da. Adibidez, aipatu ez dudan bikote bat etorri burura, David eta Keith, Six Feet Underkoa, hileta enpresako langile bat, eta polizia beltz bat ere lumarik gabea, eta bikote gehi bat zen, garai hartan ez ginen ohituta horrelako bikoteak ikusten fikzioan. Gaur egun ez litzateke deigarria izango inondik ere. Eta heterodraman nola edo ala dibertsifikatu egin da. Baina esango nuke telesail horretan bikote guztiak direla ezoikoak, ezta? Bai, serie hori, telesail hori harrigarria da benetan, zoragarria da. Nik uste badagoela hor atzealde bat asko aldatzen ez dena. Begira Modern Family, familia asko daude, askotarikoak, baina guztiak dira oso aberatsak, eta pareja bikote gehi oso aberats batean nola edola iaztu egiten duzu homoseksualitatea, nola edola diruak zuritu egiten du. Dena den ongietorriak horrelako fikzioak ere, duela 25 urte, zertzegoen ikusiko bagenu, tira, oso mundu heteronormatiboa zen, eta hori errotik aldatu da. Gizartean zer dagoen, eta telesailek zer islatzen duten, azken finean ez dakit hainbeste aldatu den. Esango nuke literaturan gertatzen den bezalaxe, esango nuke badagoela trantsizio bat zikintasunera,
eta badagoela karrera batean nork kontatuko xehetasunik zikinenak eta loienak, baina gero etorri da argumentuetan bira goxoago bat, suabeago bat. Nik uste dut egin batean fikzioa kontsumitzen dugula, ezin dugulako nahi dugun guztia eduki. Baina posible da nahi dugun guztia nahi izatea. Eta fikzioak badauka hor saritik ere. Egun txar bat dugunean Notting Hill jartzea ere horixe da. Batzuetan filmak edo telesailak aukeratzen ditugu botikinera goazenean bezala. Sari txiki bat bilatzen dugu horrelakoetan. Bidai bat aukeratzen duenak bezalaxe, ez da gauza bera, abentura bidaia bat, edo atxeden bidaia bat, udako bidaia bat, edo neguko bidaia bat. Ez da gauza bera. Eta batzuetan gauza seguruak bilatzen ditugu, eta historia batzuk indartu nahi ditugu, hori bilatzen dugu. Bizitzan ere hori gertatzen zaigu, eta bikotek aurrera egitearen arrazoietako bat da, hain justu nire ustez, babeskopia bat egitea, nola edo gertatu zaigun hori guztia, bizi izan dugun hori guztia, partekatu dugun guztia, argazkiak, pasegizuak, gaizki ulertuak, hori guztia bizitzaren kontakizuna bihurtzen da, eta hori da aurrera egiten laguntzen dizun babeskopia hori, eta fikzioetara batzutan ere jotzen dugu babeskopia hori elikatzeko. Esango nuke zentzu horretan telesailek oso bikote estereotipatuak erakusten dizkigutela, ezta? Beti antzekoak ikusten ditugula, gehien bat zuriak, gehien bat heterosexualak, maila ekonomiko jakin batekoak, antzekokoak, eta uste duzue algoritmoak beti horrelako bikotetara garamatzatela, eta beti rol berberak erreproduzitzen dituztela. Tira, telesail batzuek badituzte pertsonaia arketipikoagoak, adibidez, komediak, sitcomek, eta beste batzuek aldiz pertsonaia konplexuagoak dituzte, harreman konplexuagoak. Ez dakit. Esango nuke orain nahiko ahalegin egiten dela dibertsitate jakin bat irudikatzeko. Eta esango nuke fikzioan badaudela dibertsitate batzuk ordezkapen handiegia duten fikzioan, realitatearekin alderatuta. Eta ez dut esan nahi gaizki iruditzen zaidanik. Ikusentzunezko kulturan orain arte mundu guztia zuria, klase ertainekoa eta heterosexuala zela, eta hortik gatozela. Baina esango nuke hori borondate handiz azken urteetan aldatu egin dela. Dena den plataformaren araberakoa da eta telesailaren araberakoa, batzuetan aukera handiagoa dago normatiba dotasuna handia topatzeko, eta beste batzuetan gutxixeago. Arkaitz, orain zure iritzia jakin nahi dut, baina lehenago Expediente X-en bideoa nahi dut, aurrerago zegoen berez, baina jakin nahi dut nola ulertzen duzun zuk Arkaitz estereotipoen mundu hau guztia, eta zuk uste asko bilatu behar dela bikote bat topatzeko errealismoa ematen dutena. Gidoilariek askotan estereotipotara jotzen dugu oso erabilgarriak direlako, naiz eta ospetxarra daukaten. Batzuetan estereotipoa txikitu egingo duzu, baina beste batzuetan estereotipoaz baliatzen zara tramak aurrera egin dezan. Batzuetan badago bigarren mailako pertsonaia bat instrumentala zeharo, eta estereotipatua da, baina batzuetan hortxe bukatzen da kontua. Pertsonaia horrek izango duen bidea oso laburra izango delako. Eta pertsonaia hori, bigarren mailako pertsonaia hori desestereotipizatu egin nahi baldin baduzu, eta guztiz sexia nahi baduzu izatea, eta ikusleek benetan maite izan dezatela nahi baduzu, spin-off bat sortzen ari zara, eta
hori dela eta uste dut ezinbestekoa eta saihestezina dela estereotipoak erabiltzea. Dena den gakoa da noiz eta zergatik erabili. Aipatu dizuedan bideoa erakutsi nahi dut, ez dakit ikusita izango duzuen, ez dakit espedienteek ikusia duzuen ere. Ezen hau aukeratu dugu, baina beste edozein ere aukera genezakeen. Tentsio sexuala hitz egin nahi genuelako. Mulder eta Scullyk ia kapitulu guztietan zeukaten tentsio hori, eta irudikatzen ditugun markatu bikote harremanetan hori oso presente dago, oztopo txikia dauzkate, eta baina irudikatu ditzakegu eta erakutsi ditzakegu antzeko azken honen antzeko beste harreman batzuk, ezta? Naiz eta hain ugariak ez izan. Bai, nik uste gainera harreman batean gertatzen dena bezain interesgarria dela. Eta esango nuke erotismoarekin eta tentsio sexualarekin lotutako guztia, gertatzen ez den hori guztia, oso erabilgarria dela narratiba guztietan. Eta berriz lotuko dut telesailaren inguruan esan dugunarekin. Telesailak oso luzeak badira, lehen kapituluan musu ematen badute ez dugu zer egin dagoeneko. Eta horrelako ebatzigabeko tentsioak oso egokiak dira telesailetarako. Erakarpen sexualari gertatzen zaiona da, exekutatzen denean, gauzatzen denean amaitu egiten dela. Eta hori luzatu egin behar da, fikzioan batzuetan, ikusleak gogoko duelako ikustea bikote hauek hain justu gertatu ez den horregatik. Eta horrek lotzen gaitu, arkaitz. Los Años Nuevosen ere gertatzen ez den hori guztia oso interesgarria zaigu, ezta? Gure irudimena jolasten hasten delako. Noski, une bakoitzan urtebete irudikatzera behartzen zaituzte Los Años Nuevosen. Eta esango nuke horrek arretaren parte bat mantentzen duela. Ari asko daudelako solte eta kapitulua ikusi ahala lotzen saiatzen zarelako. Izan ere, kapituluak oso gutxi kontatzen dizu, baina zu etengabe ari zara atzera begira ariak lotzen saiatzen eta pieza guztiak topatzen saiatzen puzzlea osatzeko. Ebatzigabeko tentsio sexualarekin gertatzen dena da, gehiegi luzatzen denean arriskua bat dagoela. Hau da, ebatzi denerako inork interesik ez izatea. Hau gertatzen zaion, adibidez, Bruce Willisi beste telesail hartan. Oso une delikatua da, telesailak gehiegi luzatzen diranean. Baina telesailak idazten dituzunean, esaten dizute badaudela gauza batzuk funtzionatzen dutela eta baina pentsatzen duzu ez garela hain oinarrizkoak, baina egia esan, bai, bagara. Eta uste duzu gehien funtzionatzen duena da hain zuzen maitasun ezinezkoak direla. Fleabag etorri zaigu burura, lehen, apaizaren eta protagonistaren bikote zinezko hori, eta maite zaitut pasako zaizu esaldi hori. Inoiz gertatuko ez diren maitasun horiek ere bizi ditugu eta erakartzen gaitu porrotak zentzu horretan. Bai, noski. Zerbait ezinezkoa denean,
gogotsu gaude ikusteko ea benetan azkenean gertatzen den edo ez. Baina nik uste oraindik nahi dugula gauzak ondo bukatzea. No todo el mundo argitaratu nuenean, eta handik aurrera, irakurle klub askotan egon naiz, eta liburuak harremanez hitz egiten du, eta aipatzen dugu askotan ez dela beharrezkoa dagoeneko aurrik izatea, maitasunak betirako irautea, eta baina klub guztietan beti dago norbait astindu egingo ninduena eta indar askorekin galdetzen diana, baina orduan betiko maitasuna existitzen da edo ez? Hau askotan eta askotan jaso dut galdera hau, eta nik uste oraindik ere hortxe gaudela, hori jakin nahian. Nik uste gizartea ez dela ordu erdian aldatzen, eta oraindik ere horren irrikan gaudela. Bikote batek lotzen gaituenean, eta bikote horrek ondo funtzionatzea ez badu, benetan funtzionatzea nahi dugula. Arkaitz, betiko maitasuna existitzen alda. Nik uste dut bizitza estralurtarranen antzeko zerbait dela. Sinestu nahi duzu badagoela eta existitzen dela, baina tira, ez dakigu. Zuk ere maitasun ezinezko horiekin gozatzen duzu gehiago, gertatuko ez dela pentsatzen duzunean. Ez du zertan. Nik uste gehien gozatzen dudala betiko maitasun hauekin. Pare bat kapitulutan harreman sentimentalak izan arren, gero beste zerbait bihurtu ziren horietan. Honek betirako elkarrizketa bat ematen dizu. Bi pertsonen arteko elkarrizketa inteligente bat, betikoa, betirakoa, eta antzeko zerbait da, nik uste azken finean. Betiko maitasuna izan daitekenaren antzeko zerbait dela uste dut. Bikotez hitz egiten ari garela, bikote horiek non gertatzen diren ere interesgarria zaigu. The Good Wife aipatuko dugu orain, lehen zuk bezala, Arkaitz, eta gero bikote bihurtuko diren lagunak, lankideak, eta abar ditugu telesaila askotan. Ez dakit lekuak ere laguntzen duen gure realitatearekin konektatzen eta gauzak eta gu geu irudikatzen. Bai, noski dudarik gabe, baldintzatzaile handia ere bada, esku artean dugun telesaila baldintzatzen du askotan. Nik aipatu duguan lehen telesaila, Toni Soprano eta Carmela, erabat baldintzatuta daude haien roletan. Bat mafiosoa eta bestea mafiosoaren bikotekidea. Lan munduaren inguruko telesaila asko dago, ospitaleak, kazetariak, eta bar. Eta horrelako harremanetan gauza asko partekatzen da, eta hor gainerako trama sentimentalarekin bateratzen da. Eta Los Años Nuevosekin taberna batean ezagutzen dira, eta esango nuke gero oso ondo irudikatzen dela nola evoluzionatzen duten lagunek. Izan ere ikusten duzu lagunek nola egiten duten aurrera, eta bizitzako planak nola egiten duen aurrera. Lehenengoan, etxean ez du inor ezagutzen, bigarren kapituluan lagunak dira denak, baina ezagutzen dituzunak, hirugarrena familia, eta beraz uste dut testu ingurua benetan dela baldintzatzaile oso handi bat. Testu inguruaz ere hitz egin nahi nuen, zure nobeletan dena Madrilen gertatzen delako, kontakizun guztiak Madrilen gertatzen direlako, eta Los Años Nuevos ere Madrilen gertatzen da. Askotan gertatu zait, entzun dudala oso telesail madrildarra dela. Arkaitz etxean dago, eta beraz berari galdetuko diot. Geografia ere garrantzitsua da, eta maitasuna irudikatzean berdin irudikatuko zenuke Madrilgo bikote bat eta Donostiako bat. Donostiako bat eta Madrilgo bat. Martak ere esan du Carmela
Toni Soprano eta ez du aipatu psikiatra. Zer kontatzen diozun emazteari eta zer psikiatrari hori ere oso garrantzitsua da. Toni Soprano kezkutatu egiten du psikiatraren gana doala. Izan ere kapo mafioso bat ez litzateke inoiz joango, ezta mafiosoen film klasikoetan. Baina dena kontatzeko tentazioa du behin baino gehiagotan. Eta esango nuke Martaren kontakizun batean agertzen dela ere dena kontatzeko tentazio hori, ezta? Eta agian hori gertatzen da Maite Mintzentzarenean. Dena kontatzeko grina eta gogoa sartzen zaizu irrika. Psikiatrarenean ordea kontrakoa gertatzen da. Dena kontatzen diogu eta gero Sopranoren kasuan bezala agian maitemindu ere egin gaitezke horrexegatik, ezta? Arrisku hori daukagu. Geografiari dagokionez ez dakit hala den. Nik badaukat zerbaiten falta. Euskarazko fikzio bat non hizkuntza tramaren parte izango den eta ez soilik behikuloa, ezta? Era zelularrean ere funtzionatuko duena, ez bakarrik sexuan eta intimitatean, baizik eta fikzioan. Hau da, esango nuke oraindik ez daukagula fikziorik, zeinan gure hizkuntzak funtzionatuko duen zentzu horretan. Ez dugulako nahiko ahalegin egin. Ez du funtzionatzen orain arte eraginkorrean istorio intimo bat kontatzeko tramaren parte izanik. Adibide bat jarriko dut. Los años nuevos berriz. Anaren bikotekidea Liongoa da, frantsesa, eta ona dator. Hizkuntza Anak Lionen ondo ez ezagutzea eta senargaiak hemen edo Madrilen hobeto esan da ez jakiteak, badauka hor zer ikusi bat eta hor indar korrelazio eta karga sentimental ezberdina dago. Eta hizkuntzaren ezagutza da horren gako handiena. Hori da giltzarria. Nik oso gustuko ditut filmak hizkuntza asko hitz egiten direnean. Eta pertsonaia guztiek ondo hitz egiten ez dituztenean denak. Hor badago filmaren inguruan orbita linguistiko bat, gidoia mugitzen duena eta eragina duena trama guztian. Esango nuke ez dela gauza bera, hizkuntza batean hitz egitea edo bestean, hizkuntza bat menperatzea eta bestea ez, aldatzea eta batetik bestera aldatzea, euskaraz egiten dugun bezala momentu batean euskaraz ari gara, eta euskaraz badakien beste batekin agian gaztelerara pasatzea. Horixe egiten dugu eta hori guztia, iruditzen zait, falta dela fikzioan. Eta argumentuetarako munizioa dela pentsatzen dut. Zuk uste, Marta, zure bikoteak ezberdinak izango liratekeela, gipuzkoarrak izango balira? Arkaitzen atzuten ari zenela, nik ere pentsatu dut ezberdina izango litzatekeela, eta ezberdinak liratekeela nire pertsonaiak leku txikiago batean bizi izan balira. Uste dut Madrilen kokatu nuela, ezagutzen dudalako, baina helburua zen hiri handi batean kokatzea munduko garaikidearen irudi gisa. Izan ere, baldintzatu egiten du harremanak nola eraikitzen diren. Nire herrian ezinezkoa da norbait utzi eta ez ikuste, baina Madrilen posible da. Eta hori dela eta harremanek eta bikoteek oso era ezberdinan funtzionatzen dute batean eta bestean. Esango nuke bikote harremanei dagokienez, internetek mundua asko zabaldu duela, eta Australian dagoen norbaitekin ligatzen aritu gaitezkela orain. Baina lurreratzen bagara eta gauza lurtarretara bueltatzen bagara, ez da gauza bera, taberna bakarra dagoen leku batean bikotekide bat izatea, non familia guztiak ezagutzen duen mundu guztia, edo hiri batean izatea bikotekide bat, ez da. Ez dut uste nazionalitatea denik kontua, zen niri adibidez kosta egiten zait ikustea zer duen nire kontakizun hori horrek guztiak Madrildarrez. Baina hori baino gehiago, esan dudan moduan, uste dut
tamaina dela, hiritartasuna, horrek guztiak baldintzatzen duela gehien harremana. Badago zerbait hasieran agian pentsatu ez nuena, baina nire kontakizunetan ez dago porrik. Jendea lanean da. Eta horrek azken finari irudikatzen du maitasuna nola txertatzen den egunerokoan, eta hori are gehiago indartzen da horrelako testuinguru konplexu batean, hau da, hiri handi batean. Izan ziteken Madril, edo izan ziteken Barcelona, edo Londres. Helburu azken finean zen, eszenatoki handi bat jartzea, non izan zaitezken, edo egon zaitezken hobeto esan da, zure klase sozialekoa ez den beste pertsona batekin, zure gurasoak egon ez diren leku batean, eta hori leku txikitan ez da gertatzen, edo gutxiago gertatzen da behintzat. Beste kontakizun batean, Bartzelona agertzen da, eta Tinder bitartez gertatzen dira zita guztiak. Ez dakit, Arkaitz, Los Años Nuevos ikustean pentsatu duzun, hemen gertatu ezin daitekela. Noski eskala oso garrantzitsua da. Eta baldintzatzaile handi bat, tramarentzat. Historia bat non kontatu edo non kokatu erabakitzen dugunean aldatu egiten da, noski. Nik asko eskertzen dut pertsonaiek lan egitea, fikzio guztietan. Eskertzen dut gainera, pertsonaien artean transmisioa eta zainketa egotea. Eta hori fikzioetan ez da asko ikusten. Hau da, maitasunaz ari gara, baina ez dugu zainketaz hitz egiten, eta zainketa ere maitasuna da. Maitasunaren zati hori pasa egiten dugu. Hona erronka bat. Aipatu iezadazue fikzio bat, zeinetan garrantzitsuak diren oso belaunaldi ezberdinetako pertsonaien arteko elkarrizketak. Eta ez izatea bakarrik, aitona edo amona urtean behin bisitatzea eta gaizki sentitzea, edo hiltzen ari den pertsona bat ospitalean bisitatzea. Esango nuke hortik kanpo oso gutxitan gertatzen dela benetan trama eta argumentua zainketaren inguruan eta belaunaldi arteko harremanen inguruan. Esango nuke fikzioak ez dela gehiegi erreparatzen zainketari, eta plataformek esango nuke badutela mesfidantza bat edo gogo falta bat bizitzaren amaieraz hitz egiteko, eta oso garrantzitsua izan arren, esan nahiko nuke bai fikzioari bai gizarteari falta zaiola hori. Arkaitzek erronka bat egin dizue, ez naiz ni izan, baina agian momentu egokiena da mikrofona irikitzeko, iruzkinen bat egiteko, edo zuen maitasun historio hori kutxuna aipatzeko, edo dela delakoa. Amaiera zoriontsua aipatu duzu, hitz egin duzu horretaz apur bat, eta historio romantikoetan hori da gakoa, ezta? Amaiera zoriontsua, baina agian ez dakit hori den nahi duguna, edo guk izatea nahi duguna. Normal People telesaila ez da gaizki bukatzen, baina ez da bukatzen guk espero dugun moduan. La La Land ez da telesail bat, baina antzeko gertatzen da. Ez da amaitzen guk amaitu nahi dugun moduan, baina ez da gaizki bukatzen. Nola kudeatzen duzue hori idaztean? Eskerrik asko, Ricardo. Nik No Todo el Mundo inguruko irakurle taldeetan, benetan eztabaida antologikoak izan ditut, ebazteko, ea ondo edo gaizki bukatzen den. Bikoteak agian ez du batera bukatzen, baina ondo bukatzen da, eta alderantziz agian batera bukatzen dute, baina ez da ondo bukatzen. Beraz, amaiera zoriontsua edo ona ez dago ala beharrez lotua bikoteak elkarrekin bukatzearekin. Esango nuke testu berarekin eta amaiera berarekin ikusleek gauza ezberdinak interpreta ditzaketela eta ezberdin uler dezaketela.
idazten dudanean gehiago pentsatzen dut ze sentsazio utziko duen, ze itxiera emango dion, baina nik ez daukat botererik ikuslerik gustatzearen inguruan. Beste relatu batean amaiera zabal xamar bat utzi nuen, erditu berri den emakume baten ingurukoa izan zen, eta paranoia handia zuen pertsonaia honek, ea senarra ez ote zaion engainatzen ari. Eta Instagrametik jaso ditut mezuak, galdetzen baina nola bukatzen da hau. Beraz, norberak jakin dezake amaiera itxiagoa den, irikiagoa den, edo atseginagoa den, baina badago jende bat gustoko duena atsegina dena, beste batzuk kontrakoa, beraz, ia kontu etikoa da, norberaren kontu etikoa da, zerbait positiboa edo negatiboa izango den. Niri amaierez hitz egitea, bueno, iruditzen zait sekulako elkarrizketa ederra. Aristotelesek esan zuen, Aristotelesen poetika izan baitzen gidoirako lehen gida. Eta Aristotelesek esan zuen amaierarik onena dela ikuslearentzat harrigarria dena, baina aldi berean gerta ziteken bakarra. Hau oso ondo esplikatzen da zinemaren bitartez, adibidez. Film bat ikustean, amaieran, norberak keinu bikoitza egiten duenean, orduan da amaiera ona. Eta keinua da nola, eta gero, noski. Hau da, ikusleari eman behar zaio amaiera bat ez ustekoa, baina oso logikoa gertatuak gertatu. Ni amaiera zabalen edo irekien aldekoa naiz. Niri gustatzen zait irakurle apur bat ernegatzea. Baina noski errelatu guztietan ezin dugu estrategia bera erabili. Errelatu guztiek ezin dute amaiera negatibo eta harrigarri bat izan. Aldatu egin behar ditugu apur bat. Baina nik uste istorioak berak eskatzen zula klima jakin bat eta ez du zertan izan klimaks bat. Nik ikusi ditudan telesail guztien amaieran artean gogorrena Six Feet Underna da. Izan ere konturatzen zara hileten enpresa bat duen familia bat protagonista daukan telesail batek ezin zuela ezberdin amaitu, baina ez da amaiera zoriontsu bat. Nik uste du garrantzitsua dela argizpi txiki bat izatea edo pertsonaia bat leiho batera inguratzea edo ume bat galduta ere kanelazko opilak jaten dituen familia bat izatea, ezta? Eta inork handik mugitu nahi izatea aurra hilda ere. Eta argi pixka sartzea leihotik, opilak ateratzea labetik egin berri, eta hori amaiera on bat da, ez? Baina ipuin horrentzat amaierarik onena da. Baina asko zerrazagoa da esaten, gero egiten baino. Gehiagorik? Habéis estado comentando todo el rato. Behin eta berriz aipatu dituzuen bikoteak helduenak izan dira. Normal people agian nerabeen eta helduen arteko trantsizioa den arren. Hain zuzen, Eba Santolariak duela gutxi esan zuen Compañeros telesailean aritu zenak, Santoraliak esan duen moduan gauza bat konparatzen zuen. Gaur egungo nerabeen inguruko telesailik ikonikoarenarekin, eliterekin. Eta konparatzen zuen nola irudikatzen ziren harremanak eliten eta Compañerosen.
aipatu duzue eta bat nator, agian errealismo handiagoa bilatzen dugula eta bilatzen dugula egoera jakin batzuetatik urruntzea, estereotipoetatik urruntzea, eta uste dut hori egia dela bikote helduetan, baina uste dut neraben inguruko telesailetan alderantzizkoa gertatzen dela. Horiek irudikatzean estereotipoetara jotzen ari garela berriz. Zer uste duzue? Nik ez diet jarraitzen egia esan, baina nik gaztentzako telesailekin hasi nintzen gidoi gintzen, hasi berriak zen, eta benetan Al salir de klaseren kopia sutsua zen. Izango duzu gogoan, jatorrizko agian, eta atzera egiten ari naiz, garai hartara itzultzen ari naiz, baina horretan lanean niarduenean esango dut ez zegoela ezberdintasun handirik helduen harremanen ordezkapenean edo irudikapenean, baina pertsonaiak esango nuke zaurgarriagoak direla edo zaurgarritasun ezberdina dutela. Horrek beraz, harremanen alderdi jakin batzuk handiagotzen ditu, zeinak agian gero egunerokoagoak bihurtzen diren, edo ohikoagoak, eta garai horietan, nerabe garaian, agian tragikoak izan daitezke. Dena da askoz gogorragoa eta dena bizi da era intentsoagoan, bizi esperientza txikiagoa dute pertsonaiek eta gauzak zailagoak dira nire ustez gidoi idaztean horrexegatik. Uste dut helduok neraben larruan sartzen saiatzen garenean eta haien drametan sartzen saiatzen garenean paternalistegiak izateko joera edo tentazioa izan dezakegula. Eta adibidez, haur baten infernua edo osina izugarri handia da eta askoz handiagoa heldu batena baino. Hori esango nuke oso zaila dela heldu batek heldu den nenean hori transmititzen. Garai hartan nolakoa zinen gogora ekarri arren, gizartea izugarri aldatu da azken 20-30 urteetan, eta nik esaterako ezingo nuke neraben inguruko telesail bat idatzi. Nik mugikor bat daukat justuan eta horrek azken finean autoritate guztiak kentzen dit, ez baitakit zer ikusten duten, zer entzuten duten, eta nolakoa den haien biosfera. Ez dut ezagutzen inondik ere. Esango nuke nerabeek beraiek parte hartu beharko luketela gidoiak idazten. Nik uste dut nerabeek ikusteko eginak dauden telesail horiek, komertzialagoak direla, eta esango nuke badirudiela horrelako seriak telesailak ez direla errealistak eta badirudiela nerabeak etengabe ari direla larrutan eta drogatzen. Eta nik uste dut benetan errealistak izango balira, konplexuagoak izango liratekeela. Oraintxe atera da adolescentzia Netflixen, eta nerabeen inguruko telesail bat da, baina helduentzat sekulako arazoaren ingurukoa da, 13 urteko haurren inguruko, edo haurren arteko sekulako arazoaren ingurukoa, baina ez da agian nerabeek ikustekoa edo posterra karpetan pegatzeko esan behar nuen, baina ez dakit orain zer egingo duten, mugikorrean jarri agian. Dena den bai pentsatzen dut ez direla hain errealistak, eta duela gutxi irakurri nuen tweet bat divertigarria iruditu zitzaidana. Eta badirudi badagoela telesail bat Excusa narrativa eliteko kirolariak izaterako prestatzen ari diren neraben ingurukoa. Eta irakurri nuen
halako batean Netflixik topatu duela arrazoi bat, nerabe guztiek gorputz sekulakoak izateko arrazoia zentzuzkoa izango dena gainera. Eta horrexegatik uste dut, ez direla errealistak. Izatez, nerabezaroaren inguruko telesail bat errealista baldin bada oso gogorra dela. Eta horrelako filmak beti ikusten dituzte, hasieran xede ikusletzat jotzen diren nerabeek edo baino nerabeek edo pertsonek baino gazteagoek. Eta hori hala da. Orduan ez dute automatikoki ikusten espero den edo tokatzen zaien zeran adintartean. Hori oso ondo ikasia dago. Eta sei horiek azken finean ideal aspirazional bat dira. Nuria Labarik esan du gaur adolescentziaren inguruan Netflixen 12 urtetik ongorakoentzat dela ageri dela, baina bere buruari galdetzen zion benetan 12-13 urteko gazteentzako zera bat den, telesail bat den, bere buruari galdetzen zion gogorra delako eta agian bere ustez helduentzat egina zelako. Behin baino gehiagotan aipatu duzue paradigma aldaketa bat ikusi duzuela bikoteak fikzioan irudikatzeko moduan. Apur bat aldentzen ari garela amodio erromantiko horretatik, eta galdetu nahi nizuen ze puntutaraino pentsatzen duzuen bi norabide dauden harreman horretan. Uste duzue fikzioak eragiten ari dela harremanak gaur egun harremanek amodio romantiko hori jomugan izatearekin, edo uste duzue harremanen olakotasunak eragiten duela fikzioan. Nik uste dut fikzioak errealitatea islatzen duela. Txundigarria izango litzateke pentsatzeak, fikzioak ahal hori izango luke nik ere, eta pantailan jartzen dugunak gizarteari hainbeste eragiten dionik. Nik uste gizarteak eraldaketa batzuk dituela, eta fikzioak batzuetan nahi gabe ere islatzen dituela. Izan ere, gidoilariak ere gizartean daude, eta horrekin guztiarekin bustitzen dira, noski. Horrek ez du esan nahi, fikzioan agertzen diren gauza horiek, gizartean rol garrantzitsua izango ez dutenik. Hor oso esanguratsua da bikote homosexualen irudikapena telebistan. Nire gaztaroan ez zegoen horrelakorik telebistan. Eta horretxegatik uste dut garrantzitsua dela fikzioetan zenbait gauza biltzea, jakiteko jendeak horrelakoak izan daitezkela, edo gauza bat edo besteak gustuk izatea posible dela, eta ondo dagoela. Baina nik uste horretarako fikziora heltzeko lehenengo gizarteak egin batean behintzat onartu egin behar duela. Batzuetan kontrako norantzkoan hitz egiten dugu, eta polita litzateke hori posible izatea, baina fikziora heltzeko nik uste lehenengo gizarteak puntu horretara heldu behar duela, eta gutako batzuek behintzat hori bizi izan behar dugula, bestela nik uste ezinezkoa dela. Nire ustez ere bizitza aurretik doa. Eta gidoilaria frustratu egiten da nik uste momentu batean. Eta telebistako fikzioa ere esango nuke literaturaren atzetik duela. Esango nuke lehenengo dela bizitza, gero literatura eta gero telebistako fikzioa. Gidoilaria konturatzen denean bere lana isla bat dela, eta abanguardia islatu nahi duenean, aurrera hartu nahi dionian gizarteari, uste dut gehiegi exageratzeko arriskua duela, eta uste dut hori agerian utziko lukeela. Zer egiten du errealitatea islatu eta handitu izatekotan. Hor arriskua da parodian erortzea, eta hori ez da abanguardia, hori exagerazioa da, eta ez da gauza bera. Eta batzutan gertatzen da,
tira, hauek konturatzen zara batzuetan hauek aurre hartu nahi izan diotela gauza bati edo besteari, eta serie eta telesail aspirazional hauek guztiak ikusten dituzunean, batzuetan oso gustuko dituzu, baina ez zara konturatzen orain arte ikusi ez duzun zerbaiten isla direlako gustuko duzula, eta baina gertatzen da telesail hori ez dela hain ona. Baina inguruan gertatzen ari denarekin adi egoteak freskotasun bat eta autentikotasun bat ematen diotela telesailari. Eta horrelakoetan gero, denboraren poderioz konturatzen zara, agian telesaila bera ez dela hain ona. Baina oso ondo asmatu duela zer islatu. Daude telesail batzuk atzera egin eta konturatzen zarela gustuko izan zenituela abanguardia zelako eta errealitatearen isla egokia zelako, baina benetan ez duela kontatzen hain istorio interesgarria. Amaitu beharra daukagu, igorpena ere bukatu behar dugulako, baina crossoverren galdetu dizuete zer serie gustatuko litzaizuekeen gustatzea. Nik esan nahi dizuet, espero duela gure bizitzak islatzen jarraitzea eta idazten jarraitzea, eta gutxienez bestela crossoverera itzultzea gurekin hizketan aritzeko. Mila esker bioi, Marta eta Arkaitz gurekin egoteagatik. Egin txalo bai noski. Agurra oso ondo prestatuta dago eta bete egin nahi dut. Benetan azken bideo hau jartzeko aitzakia asko neuzkan, salirruni fenomeno bat zela esan nahi nuen, eta bikote bat zela, eta literaturatik zetorrela. Tira, baina zuek ja aipatu duzue, ikusleen artean, Normal People telesaila, eta besterik ez uste dut artelan bat dela, eta proiekzio ugari daude crossoverren, hemendik aurrera, larunbatera arte, Santa Teresa konbentuan, eta mila esker, eskerrik asko. Yeah. And afterwards, but I don't know, maybe that's normal. It's not. Do I still have pupils? Just about. They're huge. They always get like that when I see you anyways. Nah. You must be drunk. I've missed you. Yeah. Yeah, you too. Was it going on for long? What was the story there? You doing it for the laugh or what? Sure you know me. People love you or hate you. Right. You don't hate me. No. You look really well. I know. It's classic me. Came to college and got pretty. No, you're always pretty. Very pretty.